Badakizu, asteburuan Manuel Gutiérrez Aragonen Visionarios pelikula aurkeztu zen. Egia esan ez da jendearen gustoko egia izan. Badakizue, 1930ean Errepublika garaian ezkion pasatako gertakizun batzuk kontatzen ditu. Badakizue, bertako neska mutil batzuei Ama Birjina agertu omen zitzaien. Eta gertaera hori aitzaki hartuta pelikula egin du. Emma Suárez, Carra Elejalde, Eduardo Noriga eta beste euskal aktore mordoa ere agertzen da tartean. Pelikula alde batera utzita, egia da gertaera hark Ama Birjinaren ustezko agerpenak bertakoen bizimoduan arrasto utzi zuela. Iñaki Leturia, gertaera haiek gertutik bizi izan zituen Kaxilde Artelusekin izan da. Kaxilde, garai hartan, telefonista zen. Zerramesaldia hasi aurretik, historia apur bat, kokatzeko. 1931, ekainak 30. Errepublika puripurian, 10 eta 7 urteko haur bik, neskamutiko bik, argi dizdiratxu batez inguratuta Ama Birjina ikusi dutela diote. Ezkioko agerpenen fenomenoak irauten duen bitartean, 80 lagunek esango du gauza bera. 1934 bitartean, 1 milioi bat lagun pasako da ezkiotik. Hemen astoratuta ibiliko zen jende guztia, ez? Zu, gainera, ordu estrak eta ordu honetak izango zian. Ordu honetak, ordu estrak eta ez bakatzen. Gaueko 12 arte eta... Ama Birjina Carmen Gunen akordatzen naiz 12 arte honi zela. Ez zinak bukatu konferentzik. Han jende gilaran jarri eta Antomuñekin ormaiztera etortzen zitzaian. Eta jendezu grabatzen hasi aurretik, Zumarragara arte ere... Bai, Antomuñek honen gaino eta Zumarra arte zeren. Eta zu gaztirik izaten altzen nuen aruntza joateko. Bilunetan bakarrik honitzen. Eta zer ikusten zen duen? Ez errez jendea eta jendea bat errez bestea... Zagit, anoten ziren, errezatzen, errezo bintzaten zan nahikoa. Errezo balio badu, errezo. Ama Birjina hortxe azaldu zen, tartean omen bat jarriko diogu. Gero gara gertatu zenak ez du omen beharrik. Hori aspaldi izan zen. Orain zer, hor behekaldean trafikoa ugari, etxe adosatuak ere egin dituzte, eta hortxe inguruan pasatuko da, Beasain Durango autobidea. Abiadura handiko trena berriz, Ama Birjina azaldu agertu omen zen tokiaren, gainkaldetik pasatuko da, noizbait egiten badute. Laugarren misterio nola asaltzen zitzaion, lehenengo de hola ibiltzen batean, asaltzen zitzaionen, olesek Santo Kristo gitzen da, bi eskuk olesek hartzen zitzaion Santo Kristo erdin da. Letanek akaba horten begik ez zan moitzen, begik ez. Da joan medikuk da prueba egiten zuen, zulau da dana egiten zuen, zierro ginikutxu da dana, baina ura ez zuen, bizioko demoran ez zuen moitzen ura. Solo les enseñan el bienestar de este mundo y las cosas terrenales. No les enseñan que tienen un alma Sinisteko modukoa, altan, han ikusi zen duena. Lehenengotik, sinistu oso zentzen da. Baina, ja gero, Aman bakirik eta mandaitzen zon, sinistu behar dala, eta bakizu, eta nik esaten ez da, esantuk, haintza izton bitartzen, imena emate izton bitartzen, nik ez dauketu, belegatzeko di sinisteko, eta nik sekula zan sinistu. Maitasuna, tiro bat edo beste, eta gaiztoa, oso gaiztoa. Akitu bida nomanetan. Film gehienetan azaltzen diren elementuak, hemen ere azaltzen dira, agertzen dira, errepikatzen dira. Tira badakitontak eta betela, baina ez ahaztu. Errealitatea da, egia da. Eta fikzioa berriz, horixe, Hollywood.